Eliza katolikoak konjuro bat ineben gure jainko mitologikoa bertatik bialketako. Ordutik, herriko kristauek Mariren oinatiko gordelekuari gaiztozulo deiketan xaue. Venga, Iban, on zuetu gitzatu historia mitologikoa kontatia. Bakitzue, zeintzu dian oinatiko pertsonai mitologikoak? Odolusteak ekoko fraixeko? Kupulakoak. Puto, Iban, historia bihurrezko izan biala. A ber, honi zeinetu gitzakon. Oinala urte pila bat neguko solstizioa ospaketako Olentzero izeneko pertsonai bat etxerik etxe ibiltzen zan umei oparixa banaketan. Olentzero oso apreziatua eta maitatua zan Euskal Herriko ume gazte zein nagusien artean. Baina Mariri inkisizioakin pasauxakon moura, Olentzerori berdina pasauxakon erlijino barri batekin, neoliberalismoa. Jendia gauza konpultsiboki hasi zan erosten internetetik. Erosi ta bota. Oparixek bere esentzia galdu ebein, eta horrekin batera, Olentzeroren ordurarteko eginkizunak be zentzua galdu eben. Konturatu orduko, lan barik geratu zen. Indigentzian. Gure herritako dendari eta komertziante asko geratu diamauan. Umiak umezurtz geratu zian, Olentzeroren figuraren faltan. Horren ordez, merkatuaren erreinua ezarri eta jainko barri bat hasizian gurtzen. Esaten daue, hiru doinu jarraixan entzuten dianean, jainko zita lorren presentzia gertu dauelako dala. Bea da. Arrako hauta Amazon, nireak egindik! Kontuz Olentzero, atzian dako zu! Iban, prime maizo.